Bueno, proiektu, ikerketa proiektu honen ekarpenik esanguratsuenetako bat segurazki materialarena da eta bideoarena hain zuzen ere, eta bideo horiek lau bideok osatzen duten lehenbizi, zirto historikoak edo esketxetan eta antzeztu eta bildu ditugunak, eta gero beste hiru bideo ere badaude, ja ariketa konkretuak ikasleentzako eredu izango direnak. Orduan esan liteke, bakoitzak bideo batzu daude, gutxi gora bera lau minutukoak edo horrela aurreneko lauak, eta gero besteak, pixka bat motxagoak dira, baino mimo handiz prestatutako bideoak izan dira, besteak beste Bertsozale Elkartearen laguntza izan degulako. Bai, prozesuak lau fase izan ditu. Lehenengo fasean egin duguna da, lehen liburuetan eta bilduta dauden zirtoak guk geuk beste handik hartu eta bilketa bat geuk egin, zirtoak sakabanatuta daudelako. Hoiekin egin duguna da gero material didaktikoa osatu eta proposamen didaktiko bat osatu. Hirugarren fasea izan da gelaratzea, hemen Bilabonako ikastolan gelaratu dugu gure proposamena, eta laugarren fasea izan da gelaratze hori aztertzea, eta hori izan da ikerketak pisu gehiena daukan zatia. Bai, aurrera begira, pixka bat ikerketa oinarritzen da bertsolaritzaren ikas prozesuaren lehenengo fasean esan dezagun, hezkuntza arautura begira batez ere, eta batez ere galdera zen ia zirtoak nola lagundu dezaken batetik bertsolaritzaren ikas irakaskuntzan eta bestetik ahozkotasunaren didaktikan, baina batez ere guretzat galdera lehenengoa zen. Orduan lehenengo faseari dagokion lana egin dugu orain, eta etorkizunera begira iruditzen zaigu ia martxan daukagun beste ikerketa bat ere bada, bai puntua eta bai kopla osatzeko ikasleek nola ikasten duten gelan bertan aztertzea, eta guretzako interesgarriena izango litzateke ikerketak egon partez bakarrik, bertsolaritzako irakaslei elkarrizketak eta horrelako gauzak badaude, baina gelan gertatzen dena eta bertako grabazioen azterketak gutxi dago. Orduan iruditzen zaigu garrantzitsua etorkizunean, bai beste testu inguru batzuetan eta bai zirtoa baino pixka bat komplikatuak diren helburu komunikatibuetan ikasleak nola molatzen diren grabatu eta hori aztertzea. Egia esan interesgarria izan da, Amaia Agirrek eraman du bere klaseetan berak jarri du martxan, eta ikasleen jarrera oso ona izan da. Aukeratu genuen taldea zen laugarren mailakoa, errimatzeko oraindik zailtasunak dituzten ikasleak ziren batzuk behintzat, esaldi errimatuak egiteko zailtasuna zutenak, eta honekin ikusi dugu lortzen dela gu nahi genuen helburu hori, eta gero zirtoak daukan umore puntu horrekin zerbait ludikoa bihurtu da, eta azkenean bertsolaritzaren historia transmititzeko ere balio izan du. Orduan esan daiteke guk uste baino ere arrakasta handiagoa izan duela. Ikusi beharko da beste testu inguru batzuetan nola funtzionatzen duen.